gorria jarri arte, hurbiltzen duzue, hitz egiten duzue, eta berri. Eta beste guzti hori, bai, bale, entzutea, bale. Mikrofonoa pasatzen du kostate bat. Listo. Ah, ¿y ahora cómo la apago? Ah.
sakatu, gorrilla jarriko da, zegin, bai? Kaixo. Eta Egunei ongi etorri Hernaniko udaletxea. Bideoak ondo esatezunez, irrikitan geundela entzuteko zuekin dituzuen proposamenak eta urte osoan landu dezuenak. Hemen gaude udal ordezkari batzuk, udal gobernuko ordezkari batzuk gaude, gehiago hamaika gotzi baina kasuntan 3 gaude, Koro Etxeberria, Ani Barburu eta Ani Xabier Lertxundi alkatia. Zuek urte guztian landu dezuen hori entzun, ikusi eta dituzuen proposamenei erantzuteko. Gutzako egia esan, kurtsoa bukatzeko modu oso interesantea da ere bai, ez? Lan pila baten dezu zuek zuen eskoletan, zuen artean elkartu zate, eta gure egia esan kurtso guztien honen zaiotegea, ze hainbeste jende uste areto hontan, gaurko egunakin bakarrik egoten dela. Bestetan gu egotegea, baina hainbeste jende uste inoiz ez dela egoten, eskola agenda 30 izan ezik, ez? Orduan gutzako pozgarria, eta pozgarria da ere bai, ze hemendikan seguraski etorkizun batian, norbaiti tokatuko zaiola gure postuan egotea urte batzutan. Igual gaur horre eseita zaudetenak, alkate eta zinegotzean lekutan eseita zaudetenak, igual etorkizun batean benetan alkate edo zinegotzi izango zate, asik hau igual ensaio bat da etorkizun bateako. Así que gu zuei entzuteko prest gaude, zuei erantzuteko prest, beharaz nahi dezutenian, hasi, proposamenekin. Vale?
18 urte pasa dira eskolako agenda 21 programan parte hartzen hasi ginenetik. Egun eskolako agenda 2030ean bihurtu dena. Agenda berri honetan garapen jasangarrirako 17 helburu finkatu dira eta aurten iazko helburu berdina landu dugu. 15. helburua hain zuzen ere. Lehorreko ekosistemako bizia. Denez, iaz basoak landu genituen bezala, oraingoan larreetan, zelaietan eta larreetako loreetan jarri dugu arreta. 18. dugun honetan, herriko ikastetxe guztiak izan gara partaide. Lehen hezkuntzako Aratz, Elizatxo, Langile, Txirrita eta Urumea ikastetxeak. Bigarren hezkuntzako Aratz eta Hernani BHI. Eta Hernaniko Lanbide Heziketa. Etapa ezberdinetako ikasleak izan gara protagonistak. Haur hezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta Lanbide Heziketa. Guztira 2500 ikasle inguru. Lan egiteko modua ez da aldatu. Hau da, lehenik gaia ezagutzeko motivazio jarduerak burutu ditugu eta ondoren eskolako eta herriko diagnostikoa egiteko lanean txanda iritsi zaigu. Ikasturtearen hasieran jorratu behar genuen gaiarekiko interesa pizteko eko-ordezkariak izendatu eta ostadar txiki taldea sortu genuen. Talde honen lehenengo ekintza ikastetxe bakoitzean ostadar txokoa apaintzea izan da. Pixkanaka topatzen genuen informazioarekin txoko hau elikatzen joan gara ikasturtean zehar. Lasko irakustean entzun genuen lehen aldiz. Garapen jasangarriko helburuetaz hitz egiten aurtengoan. Ere horien aipamena egin dugu ikasturte hasieran duten garrantzia aldarrezko eta horrekin batera motibaziorako jaurdenak burutu ditugu. Ikasle gaztetxoenak bideo, ipuin eta jolasten bidez. Belardietako bizipunak eta beraien artean sortzen diren harremanak. Negozioak mugikorretarako hainbat aplikazioen berri izan dugu. Gero kanpoko nagusiak mugikorretako hainbat aplikazioen berri izan dugu. Gero kanpoko beharketan erabili nagusia. Nehituenak. Antzarraren jolasean aritu gara ere. Horrela, galdera eta erantzunen bidez, berdeguenei buruzko gauza asko ikasi ditugu. Proposatu ziguten konpromisoen lorategia osatu genuen. Gure ikastetxeetako korridoreak apaintzeko. Ikasle nagusigoak EA21-etik EA2030erako aldaketaren zergateak ulertu eta garapen jasangarriko helburuetan sakondu dugu. Baserri eta baserritarren bizitzaren garrantzia hausnartu dugu irakasle eta ikasle baserritarren laguntzarekin. Ahozko ondarea lantzeko aukera izan dugu ere bideo batzuen bidez. Hernanin ditugun mendibideak, hauen sailkapena eta beraien arteko desberdintasunak ulertzen jarraitu dugu. Baratza duten ikastetxeek ekintza martxan jarri dute. Berdegunea duten ikastetxeek behaketa lanetan hasi ziren bertan. Eta ez ditugu ahaztuko aurreko urteetan landutako gaiak. Hondakinen gaia izanik urtero errepikatuko duguna. Hernani diagnostikoa irteerak. Herri diagnostikoa egiteko GJH eta zelaien inguruan ekintza desberdinak burutu ditugu. Irteera gehienak udazkenean eta udaberrian egin ditugu. Orduan, atzeman daitekeelako bideobertsitatean bertan. Hori da hurrengo lerroetan
kontatzera goazena, maila desberdinetan egin ditugun ekintza eta irteerak. Ikasle gaztetxoenak eskola bertan edo inguruko herriko parke bateko belazea behatu dute. Eta bertan aurkitu daitezken bizidunen inguruko azterketatxo bat egiten dute. Zenbat lore eta animaliatxo topatu dituzten, bertan eta beraien izenak ikasten joan dira. Bitxilorea, irusta, urrebotoia, txikori belarra, armi-arma, kukurutxa, inorria, barraskilloa, ipurtxardea, txolarrea, zozoa, usoa. Belazetakoa loreak ekintza honekin jabetu gara. Herriguneko belardietako belarri esaio hasten uzten eta pixka bat luzatu orduko moztua egin dela horri dela eta ez dugu aukerarik izaten bertan dauden landare espezie ugariaz gozatzeko. Gainera jabetu gara landare horiek loratzearekin batera tximeletak, erleak, matxinsaltuak eta beste bateko animalitxoak ere ugaritu egiten direla. Gure inguruko biodibertsitatea handituz. Baserrietan belar ugari.
Udazkenean gelan landutako hori jarraipena emanez eta udaberrian mendibuelta eginez baserria desagertuko balitz sortuko liratekeen arazoaz jabetu ginen. Baserrietan ematen diren jarduerek herriko pasaian eragin zuzena dute. Baratzeak, etxeko aberentzako bazka lortzeko soroak, belazeak eta bat. Horiek guztiak gure pasaiaren parte egin dira. Gaur egun jabetu gara baserriak hustutzeko arriskuan daudela. Oso lan gogorra da eta gutxi baloratua. Zein hasten da orain? Eskai biziak. A ver, bai, segin. Jarri zure. Beiratu ere. A ver, bai. Bai. Basora eta zelaietara egindako irterak aprobetxatuz lorei argazkiak arteratzeko aprobetxatu dugu. Horietako batzuk urtero antolatzen den argazki lehiaketara bideratu ditugu. Denok artean. Herriko loreen bilduma bat egitea da helburua. Landare itsutasuna. Hau izan da aurtengo gaiaren izenburua. Hasieran ez genekien zertaz aritu behar genuen eta jabetu gara aurrean dugun arren ez ditugula landare eta loreak ikusten, ez ditugu identifikatzen. Eta ikerketa batek dio belaunaldi landarekiko interesa eta ezagutza murrizten joan dela gure gizartean. Eta egun kosta egiten zaigu inguruan ditugun landare arruntei izena jartzea. Guk bertako landare arrunt eta ezagunenak ezagutzen saiatu gara. Horretarako prestatu dizkiguten lanfitxak eta mugikorretako aplikazioak erabili ditugu gure erteretan. Landareak ezagutzeaz gain, beraien erabilera eta onurak aztertu ditugu eta batzuk sendabelar bezala dituzten propietateak ezagutu ditugu. Baita okenduak egin ere, beste batzuekin sukaldatu ere egin daiteke. Mendian daramaten bideak. Mendi aldera joan garenean belardiak eta eskaiak behatzera aprobetxatu dugu mendibideak aztertzeko ere. Alde batetik ikur bakoitzaren esanai eta bestetik zein mendibide mota ditugun gure inguruan. Jabetu gara sastrakadiak ikusgarriak ez badira ere interes handiko landaredi dutela eta animalia txen dizkiela. Ugariak izaten dira, saguak, satitxoak, trikuak, erbia, hauetaz gain hegazkiak ere badira bertan. Eske gaizki daukagu. Bai. Belarriaren inguruan. Belarriak baseliterraren lanaren atal garrantzitsuak dira, baina lan egiteko modua izugarri aldatu da. Garai batean baserriko familia osatzen zuten guztiek hartzen zuten parte belarra mozteko lanetan.
eskuz egiten baitzen guztia. Gau egun ordea lana mekanizatua dagoenez horrelako ohiturak galdu egiten ari dira. Orain gainera belarra plastikoz bildutako boletan gordetzen da eta gure paisaiatik ia ezagutzen ez ditugun metak desagertzen ari dira. Irteera egin aurretik argazkizar eta egungoen aurtengo konparaketa egin dugu. Esi biziak. Gai hau landu dugun ikasleentzat deskubrimentu bat izan dira. Orain arte oharkabean pasa izan zaizkigulako. Esiak edo landare esiak zuhaitz edota zuhaixkaz biziz eginda daude. Batzuek zuhaitzaz bakarrik, eta beste batzuek zuhaixkaz edo zuhaixkaz bakarrik. Eta asko bietatik izan dituzte eta noski, animalientzako gordeleku ere badira. Zoritxarrez askotan alaberrezko esi ordezkatzen dira. Loratu herria. Euskal Herriko Unibertsitatearen botikan sailaren proiektua da Loratu herria. Proiektu honen helburua larren eta belarrietako espeziekiko jamin-mina piztea. Gure herriko ikastetxeak ere horretan aritu gara, baina lehenago gure irakasleak formatu dira. Oso gustura aritu gara belarrietako behaketak lanetan eta biodibertsitatean aztertzen. Ikastetxe gehienak Santa Barbaran aldera jo dugu. Bertan eskatu zitzaion udalari belardi bat ez moztea. Eremu hasitu genuen eta belarrari hazten utzi zitzaion. Konparaketan egin dugu, aurretik eta ondoren aurkitutako egoera aztertuz. Txikipedia. Gipuzkoako beste 50 ikastetxeekin batera bururako proiektua izan da. Landareen itxutasunak dakarren arazoa larria dela ohartu gara ezagutza garrantzitsua galtzen ari garelako. Gure kasuan horretaz konturatu gara gertuan ditugun loreen izenak ere ez ditugulako ezagutzen. Hori dela eta ikastetxe guztien artean Txikipedia osatu dugu, gure inguruko landarei buruzko informazioa sarera igoz. Horretarako ikastetxe bakoitzak ezagututakoen artean esteilatutako 2 landaren informazioa idatzi dugu Txikipediara igoz. Ikastetxe guztiak ikasturtean zehar egindako lanketa ikasleen arteko foroan partekatzen dugu. Aurtengoan ere horrelaxe egin dugu. Biteri kulturetxean elkartu ginen maiatzaren 18an lehen hezkuntzako ikastetxetako ikasle ordezkaria eta maiatzaren 25an bigarren hezkuntzakoak. Helburua gure lanak bata besteari kontatzea eta ondorioak, konpromisoak eta proposamenak beteratzea. Ondorioak. Basoen inguruan egindako lanketaren ondorioz emaitza ezberdinak lortu ditugu. Egindako ekintzen arabera hurrengo ondorioak batu egin genituen. Orokorrean uste baina landare gehiago topatu ditugu. Belazeetan animalitxo asko bizi dira, eta bertan loreak egotea garrantzitsua da, polinizaziorako eta erleek eztia egin dezaten. Landaretatik elikagaiak sendabelarrako oxigena eta bar lortzen ditugu eta zenbait animalien bizilekua dira. Karabeleko auzoan egin den parke berria asko gustatzen zaigu, baina txikia da. Ave Maria da gehien erabiltzen dugun berdegunea eta bere egoera nahiko ona da. Herriko zenbait narketan plastikozko hondakinak ikusi ditugu eta musuko dexente.
zer esanik ez txakurkakak. Herrian egiten diren hainbat obrek nekazaritza eta abeltzantzarekin talka egiten dute. Gure baserri eta baserritarren lanaren garrantziaz jabetu gara eta ez ditugu gehiegi baloratzen. Landareak ere ez ditugu gehiegi errespetatzen, askotan hartu eta zapaldu egiten ditugu. Herri erdigunean ez dago belase askorik, soilik lorategiak apaingarri gisa. Egokiena Santa Barbara aldera joatea iruditu zaigu, naiz eta gaztetxoentzat Ave Maria parkea izan egokiena. Herriko ikastetxe gehienak ere ez dugu berdegunerik gure elementuak. Landare mota asko topatu arren jabetu gara, itxu gaudela ez ditugula ezagutzen. Belatzeetan topatu ditugun eixiak artifizialak dira, ez dira eix biziak. Belatiak eta zelaiak bisitatzerakoan kontuarekin ibili. Bertan dauden izak biziunei kalterik ez egiteko. Errespetu zibiliko gara. Landareak gehiago ezagutzeko irteera eta ikastaroetan parte hartuko dugu. Baserrian balioa areagotzeko baserritarrek produktuak zuzenean erosten saiatuko gara. Sasoiko abarazkiak kontsumitu beharko genituzke. Inguruan dugun landaren aniztasunari duen garrantzia eman eta gure inguruken artean garrantzi hori azaldu eta zabaldu. Ingurunean eragin kaltegarria eragiten badugu unean konpondu. Adibidez, zaborra bildu, desagerrarazitako belardietan landareak landatu. Jarritako kartelei kasu egingo diegu eta puskatuta badaude kartel berriak egin edo eskatuko ditugu arauak gogoratzeko. Zuhaitzetako enborrak pakean utzi, adarrak ez puskatu eta hostoetatik ez dira. Animaliak eta belardiak zaindu eta errespetatuko ditugu. Mendira eta belazetara joaten garen bakoitzean, gure zaborra etxera ekarriko dugu, eta bertan zaborrontzi sailkatuetan botako dugu. Beraz, mendia garbia utziko dugu. Txakurra daukagunok beraien kakak jasoko ditugu. Bueno, zuen konpromisoak entzun eta gero, oain ikusiko dugu udalari ze eskatzen diogun. Beraz, hemen dauzkagu proposamen guztiak eta hor erantzunak. Beraz, txandakatzen jungo gea. Ados? Ikasleen arteko foruan udalari egin nahi dizkiogun eskaerak gure artean adostu ditugu, bozketaren bidez. Gainera, onlaineko saioan parte hartu duten ikasleen bozkaz gain, ikastetxeetan talde gehiagok ere izan dute bozkatzeko aukera. Horretarako, Mentimeter aplikazioa erabili dugu eta 322 bozka jaso dira. Proposamen guztiak lautaldetan banatu eta bakoitzean jasotako bozka kopuruen arabera zerrendatu ditugu. Sortu. Herriko berdegunetan gaztetxoentzat aisialdirako gunean sortzea, egurrezko mailak, jolastoki naturalak, zuhaitzen enborrarekin, bertako maldekin, eta parketan txakurrek kaka egiteko eremuak jarri eta bertan gorrotzentzat zaborrontziak kokatu, adibidez. Errainozuko frontoian, Ave Marian, ikastetxe bakoitzari gertu gelditzen zaigun lur zati publiko bat utzi bertan. Baratzea egiteko lorategia eta sendabelarrak landatzeko eremu eboluzioa aztertu eta ikasteko eta
herrian berdegune gehiago sortu, adibidez, Florida auzoko gune degradatua belardi bihurtuz. Belardi eta berdegunetan intsektu eta txorientzako etxeak jarri. Belarditik paseatzeko praktika onak aldarrikatu kronika, horma irudia edota esku horriak sortzen. Zelai, larre, lore, landare eta sendabelarrei buruz gehiago jakiteko herritarrei eta ikastetxeei zuzenduriko ekintzak, ikastaroak, hitzaldiak eta bar antolatu. Ezi artifizialak eskai biziengatik ordezkatzea. Azoketan sendabelarrekin postuan jar daitezela bideratu. Berdegune eta belardietako ekosistema ezagutzeko informazio panelak jarri. Bertako landare, lore eta animaliak identifikatu eta gehiago jakiteko. Bale, jungo gaula blokez bloke erantzuten, erantzunak koroan eta nire artean banatuko ditugu. Bueno, idea oso interesgarriak jasoitugu, igual denak banaka ez ditut erantzungo, baina zuek egindako proposamen guztik pasa dizkigute eta jasoko ditugu, bai. Txakurren parkeak dialata, bale, hor jakingo ezue, Hernanin badaudela hainbat parke txakurrak libre ibili daitezkenak, bai. Iturmendin, Latxunbe kalian, eta gehiago ere badaude. Zergatik daude gune horiek eta ez libre herri guztitik? Txakurrak askotan zelaian eta kaltak sortzeituztelako, ez? Hemen aipatzen zenuten momentun batean igual Ave Marian, baina Ave Marian txakurrentzako libre utziko bagenu, zelai guztia estropeatu ingo litzake. Horregatik daude gune batzuk zehaztuak txakurrak ibili ahal izateko. Eta han bain dezaketen nahi duten guztia, eta noski, beraien gorotza jasoin behar diatan badaude zaborrontzia jasotzeko. Eta herrian zehar ere, gorotzentzako, txakurren gorotzentzako zaborrontziak badaude jarriak. Hemen bai dena da oso importantea zaborrontzi horiek ondo erabiltzia. Zaborrontzi bakoitzak bere helburua badu, eta hau balin bada txakurren kakentzako, txakurren kakentzako erabiltzea eta ez beste zertarako. Baina, pixkanaka ere aztertuko dugu, aber parke gehiago jarri daitezken txakurrentzako, baina guen baditugu batzuk eta egia esan oso asko erabiltzen ditunak jendiak, ez? Aipatzen zenuten gero ere, egindako proposamenetan gero eta berdegune gutxiago edo dagola, ez? Baudela jardin batzuk apaintzeko edo dianak herrian, baina Santa Barbara eta Ave Maria eta gutxi gehiago daola. Hor jakin udalak edo etxe bizitza berriak egiten dian toki bakoitzian legeak esaten dula berdegune batek jun behar dula, eta horiek guk zorrotz betetzen ditugula. Orduan hain, etxe berriak dihoazten toki haunditan, beti juten dia parkeak, beti juten dia berdeguneak, bai? Eta horiek beti errespetatzen ditugu. Gero hor, oraindikan ere oso asko edo zehaztu gabe daukagu, baina zuek aipatzen zenuten parke moduko bat prestatzeko ideakin bagaude. Parke handi bat, elementu naturalekin, zuaitzekin, Ave Maria bezalako bat izan daitekena, baina beste elementu naturalekin. Baina oraindik ez dakigu oso ondo nun egin ahal izango dugun, orduan ezin dizuegu ezer aurreratu. Baina guk pausoak ematen ditugunean oin ahal izateko, esango dugu nun jungo da, zer izango da, baina gure buruan badago herritik gertu olako parke natural handi bat egiteko. Bai, denak jun eta lasai ibiltzeko, beti ere are guztik errespetatuz. Gero oso idea interesantea esaten zenuten ikastetxetan baratza jartzeko guneak edo egotea, ez? Igual batzuk badauzkazue, beste batzuk ez, ikastetxearen estrukturan arabera, aztertuko deu, ez dauden tokitan zer egin daiteken. Egia askotan lurra ez dela publikoa, lurrak bere jabea dula, eta jabeak beraiek erabakitzen dutela, baina ez dagoen ikastetxeekin eta aztertu daiteke zer egin daiteken, ez? Aipatzen zenuten ere dauden parkeetan edo zelaietan landarei buruzko informazioa jartzia, hori idea ere oso interesantia apuntatzen dugu, hor ezautzen duzu eta gero aipatzen da ere,
parke botaniko bat badago Hernanin, pentsatzen ezagutzen dezuela, egia dagoen ere txukunkak eta lan bat egiteko asmoa daukagula, eta han bai, landare desberdinak eta badaude, eta informazioa eta jartzeko, bai. Eta gero beste gune bat aipatu da ere Florida auzoan, bai. Hor Florida auzoan badakigu daola Etxeberria iritsi aurretik gune degradatu bat, garai batean enpresa bat lantegi bat zeon, lantegi hori bota egintzen eta gelditu da hola, bai, eta oso itxusi da hori esan. Hor, etxe bizitzak eraikitzeko ja martxan hasi gea, eta lehen esate genuna, etxe bizitzak baldin badi joazte, beti jungo da parke bat, eta berdeguneak ere. Orduan ja, Floridako gune hori ja ez da indegradatua ongo. Oso txukuna, berritua eta geldituko da. Egia ikusteako urte batzuk pasako diala, ze obra oso handia da, baina ja gu martxan jarriak gaude horrekin. Gaztentzako esialdi guneak aipatzen dituzue, horre martxan daukagu Sokadun parkea Latxunbe kalean jartzeko. Sokadun parkea guen dela urte batzuk zuekin ikaslekin landutako parke bat izan zen, zuek emandako ideak jaso zian, eta horren arabera aigana arkitektuekin proiektu egiten Latxunbe kalean Sokadun parkea jartzeko. Zuek aukeratutako parkea. Eta gero, esan gune berri bat ere sortu dala zuek egon izateko egurrezko maiekin eta bar, gero aipatzen dana ere bai, Urbieta kalea dana. Lehen Urbietan kotxeak ibiltzen zian ezin genuen egon, kotxerik ez dago, eta maiak eta aulkiak ere egurrezkoak eta badaude egoteko, eta jende asko egoten zatean, egoten da, toki osatxe egina da, eta horre badago beste gune bat. Orduan esan dakua, bloke hontan, praktika onak aipatzen dituze, oso importantea praktika ona horiek mantentzia, gune berde gehiago eukitzea herrine bai, baina dauzkagunak ondo errespetatzea ere bai, beraien funtzioa betetzeko eta denak ere guztua egoteko. Zaindu, fabrikek kutsadura mugatzeko neurriak hartu. Herriko eremu berdeak zaindu eta babestu zuhaitz lore eta landare gehiago landaduz. Guneak errespetatzeko araudia ezarriz eta bar. Etxeak edo errepideak egiterakoan gune berdeak eskaltetu eta eraikitzea beharrezko bat gune berri horietan gune berdeak berriak sortzea. Udallur publikoetan kaltegarriak izan daitezken landarerik ez landatu, eukaliptoak landare erasotzaileak eta bar. Alde neurrian utzi belarrari bere ohiko hazkuntza izaten. Egun on guztioi. Ondoren tokatzen zaizu, orain nire txanda da. Tarte txiki batean azalduko dut. Bueno, lehenengo eta behin eskarrik asko ona hurbiltza atikan eta zorionak egin dezuten lan politionen gatikan. Guk geuk ere uste asko ikasten ari gehala, ze hemen esan dituzen gauza asko, segura asko hemen gauden batzu behintzat, eta tarteko guk jakin ez genekizkiun. Ez pentsagu hemen egoteatikan dena dakigunik eta gutagorik ere, gu ere egunero ikasten ari geha. Zaintzaren inguruan egia darze guztia okazue, hemen importantea da, gauzak egitea oso importantea, baina zaintzea segurasko arete importanteagoa da. Saiatzen geha, berdeguneak eta parkeak eta loreak eta landatzen eta zaintzen, askotan ez da erresa izaten, zeok ikusiko dituze batzutan zenbateraino zehatzen dian, gaizki erabiltzen dian ere muoiek, eta egoten dian itxusi eta gaizki, eta orduan, beti ere horribili behar dugu horren gainean zainketa egiten, baina ezin modutan, jakin, zainketa ez dela inbeste udalaren kontu bat bakarrik, bada, guri dagokigu, gure ardura da, egin behar dugu. Baina leku guztiauen zainketa guztiona da, alegia, zuek parke batean zabiltzatenean, lorategi baten inguruan zabiltzatenean, lore batzuk ikusten dituzuenean, zuei ere dagokizue guzti hori zaintzea, ez hartzea hartu behar ez den lekutik, ez zapaltzea zapaldu behar den ez den lekuan, eta zapaltzea beste leku batzutan eta disfrutatzea ere bai, beraz, elkarrekiko lan bada zainketa txukun bat egitearena, ez da. Etxeak egiten direnean eta errepideak eta olakoetan saiatzen da alik eta kalte txikien eta gutxiena sortzea, baina askotan ezinbestekoa da.
Orduan horrek gero eskatzen duena da, kaltea sortzen danean, beste alde batetikan egin behar duguna da, sortu olako beste eremu batzuketan, olabait oreka bat bilatzea bata eta bestearen artean. Orduan hori da, egiten den beste saiakera bat, ez da segurazko beti lortzen, ze gizakiok, gizonolako agian eta askotan naturari behar baino kalte handiago sortzen diogu. Baina gero saiatu behar dugu beste aldetikan hori nolabait konpentsatzen, bai? Eta gero, aipatzen zenuten udal lur publikoetan kaltegarria diren zuhaitzak eta olakoak ez jartzen. Nire aldamenean daukat olatz, ez dugu lehen aurkeztu, gero etorri dalako. Lehen esaten guk ez dakigula denetatik asko, bera da ingurumen teknikaria eta gauza hoetaz asko daki. Eta esaten zian, Hernanine kalutusik ez dago, osea, Hernaniko badago udal lurretan ez dago ekalutusik, esaten zian. Ukraindik nik gaur ez nekien gaur arte bazegonik edo etzegonik, baina gaur jakin dut ez dagoela. Aldiz, badaude, eta aipatzen zian baita ere, lurren bat erosi edo erosten danean, eta pinua balin badago ere, pinua ere, nik uste zugetzak ez diala berez kaltegarriak, eta baino batzuk egiten dute, beste batzu baino min gehiago lurrean. Pinuak ere badagoitako bat, eta orduan hori pinua ere balin badare kendu, eta bero zugaitza jartzen saiatzen gehazta. Hor daukazute bat, ikusten dezute, ez dakit ezagutzen dezuten hor dagoen zugaitz adaska hori, Hernanin badauzkagu Osinaga aldetik jute bali magea edo Santa Barbara aldetik zugaitz hori horrek ematen du frutu bat, eta gero frutu horrekin edari bat egiten da. Hakingo zen da? Hori da, sagardoa egiten da, beraz, hori da sagar adaska bat, eta horrelakoak eta landatzen dira. Eta fabriken kutsaduraren inguruan, zer esan, egia da, fabrika Hernanin izan ditugu eta ditugu kutsadura handia sortzen dutenak, aipatu dut hori arbola, izkinan daukazuten irudi hori, da Hernanin papera egiten da, bai? Eta papera egiten da fabrika batean. Hori da, paper horri bat irudikatzen duen mural bat, eta hor papel pasta. Horrek papel hori egiteko kutsadura sortzen zuen fabrika bat, por ejemplo, adibidez daukagu Hernanin. Egia da, gero eta zaintza handiago egiten da, bai udaletxetik eta baita ere beste erakundetik, eta gero eta kutsadura hori kontrolatuagoa dagoela. Beraz, batzutan ikusten zuen natura eta garapena edo kutsau batera juten dira eta nola batxe hor lanketa handi bat egin behar izaten da. Herrian plastiko gutxiago erabiltzearen telazko poltsak banatu herritarren artean. Herriko parke eta belardian maizago garbitzea dena txukun-txukun egon dadin. Adibidez, Santa Barbara ingurua parke eta botanikoa Leoka ingurua. Urbieta kaleko bankuen plataforma azpian zabor asko pilatzen da. Ea posible den arazo honi irtenbide ematea. Kaixo egun denoi, eskerrik asko etortzegatik ere, eta Xabita Korok esan duten bezala, oso lan politxeiten aizate eta zoriona gure partetik. Hondakinen gaia aipatzen dezun bezala oso gai garrantzitsua da eta hondakinen kudaketa oso garrantzitsua da eta pozgarria da zuek ere gaztetatik hain garbi edukitzea hondakinen tratamenduaren eta kudaketaren garrantzia eta hori egia da, Hernanin saiatzen gehala kudaketa hau ahalik eta txukunen egiten. Zorionez, gehien berziklatzen du herrietako bat da, eta hori da, enbatian denok herritarron guztiok aletxoa jartzen deulako, eta saiatzen gehalako modu txukuean egiten. Eta esaten dezuen bezala ere, garrantzitsua horrekin batera, hondakin ahalik eta gutxien sortzea. Horra aipatzen dezuen proposamena telazko boltsak eta ematearena, duela urte batzuk egintzan kanpaina bat eta banatu zian enkargutarako eta erosketetarako eta telazko boltsak eta berriro egiteko asmoa dago horrelako kanpaina bat eta modu hortan esaten dezuen bezala plastikoan sorrera gutxitzea eta hondakinak ere gutxiago sortzen saiatzea. Gero aipatzen dezuen bezala,
zaborrontziak eta txukun maitentzea ere oso garrantzitsua da, esan dugun bezala gero kudeak eta hau eta hondakinak txukun jaso eta behar bezala berziklatzeko, eta egia da askotan zuek edo herrian lehenago ikusten dituzuela horrela puskatuta dagoen zaborrontziak, o udaletxean oraindik langileek ikusi aurretikan, askotan herritarrok ja ikusi ez zuela, eta esaten dezuen bezala garrantzitsua da udalari abisua pasatzea, eta guk apuntatzen ditugu aipatzen dituzuen zaborrontzi horiek, eta pasako dugu abisua lehen hori ere horiek konpontzeko. Eta gero aipatu dugu erabiltzeko eta disfrutatzeko Urbieta pasealekoan baditugula plataforma eta berriak, eta korok ere aipatu duen bezala oso garrantzitsua da zainketa eta egitea espazio horiena, ze gauza bada azpian ostoak eta gauza naturalak biltzea, baina zaborra eta plastikoak eta tokatzen dianean, bai saiatu behar dugu denon artean, udalen artetik bai garbiketa egiten eta espazio horiek txukun mantetzen, baina bai herritan guztien artean hori zaintzen eta ahalik eta zikinkeri gutxien uzten herriko espazio horietan. Modu hortan oso garrantzitsua da kaleak udalak eta garbitzea eta baina denon artean txukun mantentzen saiatzea, denok disfrutatu ahal izateko eta gustura lasai egoteko gune horietan. Baserrietara doazen bideak zaintzea. Ikaslei inguruko baserrietara bisita gidatuak eskaini baserritarren lanaren balorea eskoletara eramateko. Baserritarrentzako diru laguntzak eskaini eta areagotzea belardien egoera ona mantentzeko. Baliabidea eman belardiak zaintzeko, abereak mantentzeko eta bar. Baserritarren azokak bultzatzea egun gehiagotan jarriz eta ordutegia zabalduz. Tokian tokikoa eta garaian garaikoa baserriko produktuei buruzko informazioa zabaldu herritarrei, adibidez Instagram bidez. Ondo, eskerrik asko baserrien inguruko proposamenak eta egia esan, guk dauzkagun ideatatik oso gertu daude zuek bota dituzunak, ze justu baserrietako bideak hobetzea esan dezue, eta guk aurten gorde dugu diru bat, udala aurrekuntako diru bat, landabideak txukuntzeko, asfaltatzeko. Espero dugu urte honen bukaerarako inalizatia, edo mentzan martxan jartzea batzuk bentsate inalizatia, azken finean bideak hobetza baitugu, baserritarrek ere errexo izango dutelako beraien bidetara iristeko, baina justu aurten landagunetako eta bideak konpondu nahi ditugu. Eta bestia esan gu, justu aurten oso pozik gaudela baserritarrekin iten aigan lanakin, lan asko iten aigalako, lehenengo aldiz Hernanin baserritarren elkarte bat sortu dalako, eta hala udaletxeakin elkarlanean aigalako. Eta zuek egin dezuen proposamen bat, aurrez ja martxan jarri dugu, eta lehenengo aldiz baserritarren elkarteai diru laguntza bat eman diogu, diru desente, 50.000 euro, beraien gauzak eta beraien helburuak aurrea ateatzeko. Orduan, erabat ados gaude indituzen proposamen guztikin, batzuk ja martxan daude, beste batzuk buruan dauzkagu eta martxan jartzeko biakin, hasi denak pozik honekin. Bai. Hau izan da ikasturte honetan egindako lanketa eta datorren urterako aukeratua dugu zen helburu garatu eta 7. izango da energiari buruzkoa. Azken aldian gai honetaz asko hitz egin denez interesgarria izango delakoan gaudelako eta denon artean herri jasangarri baten alde jokatu behar dugulako ignoratzean utzi gabe. Eskerrik asko arretagarengatik. Nik azken gauzatxo bat esango izuet. Boltsak kanpaina, ondiken ez dugu egin, baina, zuek hasi zaitezten plastikozko poltsak ez erabiltzen, opari txiki bana ingo dizuegu, merindak eramateko eta erabili ditzazuen. Bale? Oso ondo. Badenak ere pozik juteko. Eskerrik asko zuei.
Egingo dugu argazki batuain plazan, ez? Plazan. Bueno, ez da, galdera ez da, baino beste proposamen txiki bada. Baserritarrek normalean problema asko izaten dituzte, bideak adibidez aipatu izan dira edo, eta ondo etorriko litzake udaletxean pertsona bat egotea hortara zuzenduta egotea, osea, baserritarren problemak begiratzea eta horiei laguntzea, hori izan. Bale, jasotzen dugu ideia egia da justu baserritarrentzako bakarrik ez dagoela langile bat, olatz ingurumen teknikaria da, eta beha da normalian baserritarrekin izaten duna ingurumen kontuetatik, gero badaukagu beste teknikari bat, tokiko garapen teknikaria dana, baserritarren jardueraren inguruan eta beraiekin lanian nahi dana. Baina idea jasotzen dugu beraiei baserritarrei azkenean duten lan zailoi errestu ahal izateko modu batean. Bale, eskerrik asko. Aprobetxatu beste idan bat balin badago edo esateko? Komentarioik edo bestela eskaileretan. Argazki bat atza jutegan bitartean aprobetxatu esateko. Bale.